Mando itxosiziki. Arratxaldeon, Jan-Michel, ongi etorri. Arteon, nire esker. Eskerrik asko etortzeagatik. Hortxe, urdinarbeko abeslaria sofa urdinean, Siria. Ongi, sofa ere egokia. Ekarri du zuretzat. Untxa, Jan-Michel, ongi? Bai, ongi gira, zuek ere. Bai, ongi, bai. Bueno, Jan-Michel, aurten 70 urte bete eta disko berriarekin zatoz. Zuk ez daukazu erretreta hartzeko asmorik? Ba, erretreta gero hartuko. Gero etorriko da, ezta? Gero etorriko da, bai. Agian. Bai. Ekarri diguzu zure disko berria, Erresinula kantari, 14 kantu dituela ikusten dugu. Nolako diskoa dela esango zinuke? Hori entzuleak eranen du, zer diskoa den. Hautatu ditut kantu lehen kantatzen enituenak, hor gaur zabaltu ditut, konparazione Salvadoren esperantza gabeko amodioa, badu 50 bat urte entzunuela lehen biziko aldiz, Alkatanaiek kantatu zuten, Ernesten Osabek kantatu zuten, hori bibotzetan gaindainen eta ni gazteni. Harritu nintzen ze gauza edera zen. Eta hori nahi nuen ezari, hori hasteko, eta gero itxahun irurien Donostia lehen kantua, hori ere aspaldi entzun nuen bi neskek emanik, gazte lagunek emanik, eta oso eder izan zen, eta etxaun iruriekin guk bertzaldean, hemen lehen urratsak egin ditugu, zeren etzen guai bezala ez ginuen guetxian, etzen kotxerik, etzen ezagutu dut zaldi eta botiaekin, haur nintzalaik, eta hori bezaldera ditia, beti zerbait entzuten ginuen, baganakien bazela, mena etxagunek eraman gaitu, aita hon batek bezala, haurrak laguntze dituen bezala. Aipatu dituzu hitz zaharrak, hitz ezagunak, ez da, Salvadorrenak, etxaun irurikoa, bai Barkoxekoa, doinu berriak erantzi dituzu kasu askotan, tradizioa, modernitatea, hori uztartzea, erraza da, Jan-Michel? Kasua, ez dakit hori berriz erriten du, entzuleatu eran behar, nola, bai, ernai baita usatian nuzu holako gauzetan. Zeren, beti eraman ditut bi gauzak, txirula jotzen eta kantua, elarekin. Eta hor behin oroitzen iz, Larainen etxeko par, Pete Lezarte, kantaria handi bat. Eta erantzatan gaztenien nintzen, 20 bat urte, eta Michel deitzen nuen, kasu egintzak, musika joitia, txirula joitia, eta kantatzea ez duk berdin. Eta orduan, aski lan egitez eta hartu dut gimnastika hori, ernai baita xirula jotzen dutalaik, ez dut pentsatzen ere kantuari, ni dantzariekin niz edo hola, eta kantuzaren izalaik ez dut pentsatzen ere xirulari, kantuzaren izalaik akapela kantatzen dutalaik, baditut holakoen leku segretuak, txitazetu ohartzen, ahuski altin nuzu eta belexega eta arranuen erditan. Antzarela pentsatzen duzu, akapela kantatzen duzularik? Bai, han izala, bai. Xirula ipatu duzu? Ihesleku bat. Xirula ipatu dugu. Hemen disko honetan ongi lagundua zara? Ez zara zu bakarrik, ze instrumentu entzunen ditugu? Entzunen ditugu Ohoria Anderer, erregebeldak jotzen du akordioia, eta gero Juan Mari Beltranek jotzen ditu instrumento pila bat, xirolaru eta
flauta, txistu, zarabete eta klarineta, bai, hala. Garrantzitsua da, ezta? Zurekin lagun honez inguratuta agertzea, gero zuzenekoak ere ongi ateratzeko, ez da ongi defendatzeko. Eta bai, hori da helburua hori dugu, bai. Jean-Michel, 40 urte pasatu dira, zure lehen diskoa atera zinuenetik, ongi kontatu baldin badugu behintzat. 1983an izan zen, Xiberoa atera zenuen. Xiberoatik Erresinula kantari diskora, zer aldatu da? Kantaria. Bai, zu aldatu zara? Ba, biztan dela. Eta, entzuten dut alaik batzutan botza aldatzen da, eta beste ere entzuten dut. Nahiz eta kantari handienek, Placido Domingo batek, eta berandu arte botza txiki du, hasten da, ere pixka bat... Kaskartzen. Bai, bena, zera, uste dut alere orainik ene buruari plazer egiten dut, entzuten dut atarik enea botza. Aski plazer. Eta espanintzan hon izan kantatzeko edo espanin gustuko utziko nuen. Baina, Michel, esan duzu 40 urteotan kantaria aldatu dela, baina zuk egindako kantuak hortxe daude, horiek ez dira inoiz aldatuko, bere horretan hor geratuko dira, eta asko dira, ikusiko ditugu eta entzun eta gozatuko ditugu, horietako batzuk. Jean-Michel Bedasagar. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez zurrik. Ama zuri kantatzera, hain beitzira, andere handi. Ta ezera, xori ezera, hainala gera, entzuten haidanian, ene bihotzeko tristura, laizter doak aidi. Entzun zaitugu akapela kantatzen, bereziki. Hemen disko hontan ere, akapela entzunen zaitugu? Bai, akapela kantatzen ditut, bederen hiru dolau kantu akapela kantatzen ditut. Bai, hortan hasi nuzu, eta beti maite dut. Eta ere helburu bat badut nahi nuke gaztek ere, gure lotura bat egin, guk dakiguna transmititu behar ginuke gure ondokoer eta kate hori enetako ez du eten behar du segitu.